A ver. Y eko lagunok ongi etorri lasto txapelen kanalera, ongi etorri. Stardew Valley bakundu 6 aktualizazio honetara eta jarraituko dugu lurrazko baserrian zuaitzekin eta kalkulakon egin ahal izan baditut. Hasi gaitezke lehendabiziko Bayonesa egiten. Baina hori orentxe frogatuko dugu. Nada, vale. No, orengo apurro lo penso según Oh. Hoy estamos medio alrededor de la la bici tarjeta este automatic y yo te guía el hecho que ya está grúa que le llama dirua.
horrela maionesarekin eta hori igoko gara niveles eta pizza eta aktualizan dugu. Horrela ditu gara gara. Suerte ya de forma. Mira bien Juan a andar tareas que se está pasando bien. Le estoy a vuelta a jarrito de mayonesa. A ver. No se vale. Agarran pistoles son del coche. Hori gorde behar dugu. Ara.
Vamos a andarte la burba que arranca el programa. Bueno, ya otra vez que me la carita. Hau garen izan behinen tortzea garrantzitsua da. Urdin jantzi eta arrantzaleak dirudi dela zuaitz. Eta deslokatzen dugunean noiz bait egin izateko espiaren gauza ere egingo dugu, no? Hori ez da lehitu, no? Hori garrantzitzu izango da. Telin behizikoa denez, gainera zentro zibiko bako garantzitu zen. Hor Sebastian. Ah, caca. Beda. Bueno, gertu gaitezkena egun oso arrantzatzen da. Izatez ez da misioa, beraz.
Mayonesa izango dugu prest. Guztiak bai. Dago txarto. Izango nuke hemen zen. Eta orain arrantzara. Eta horrela ez dugu arazorik izango.
Honetan dinosauroak izan ditzakegu. Latija gainean nahiko diru ematen dute. Ez dut egun edo. Erratut egon egiten delako arren guztien gehiketa eta listo. Horrelakoak ere beharko ditugu. Este platija.
Récord de ría. Eta agian egora purba maztuko dugu. Lauren zirela. Ez nago ziur. Dinosauroa. Esto abre nueva mañana, man.
Bai. Arrantza, 7. nivela. Gazatzen dugun guzti arrantzan. Egun herri arrantza eta beste joango gara apur bat harria lortzen. Zantzaldi horretan ez denez ezer lortzen. Hemen asko zero beto gaude. Karpa. Gainera sarrantatzen bada karpa izan nahi da.
Horrela bera guztia asko zero beto zerka zilarrezko agian. Cerca. La barba. Orain jan maionesaekin urrengo gunetik aurrean nabarituko da. Nola ekonomia egiten duen aurrera. Joango da Robinen gana. Hemen daukagula. Eta behiratzen dugu harriaren eta egurraren gauzatza. Bale. Egia da hau ekitaldia zegoela.
빠졌다. 그러면 진짜 terima lagi uno nuevo en Covasula. Se no era. Ya sabes que entiendo. Falta un buen video. 진짜 당기라고 가기 때문에.
Hor dator gaur, Hor dator, bai. Remotarik ala. Hau ez da katu barren. Baitu eta hori agian berria da. Washington Robin
Vale, hau dela ingen nuen beste gauza, hori normala daukago, vale. Hemen gaudela. Egian grazia askorik ez dio egin. Horiek ezin dira moztu. Orain bai beharko dugula kontagoz, 2000 uste direla. Uste maituzula horrela. Duzula gari. Horrazten dira berriz ere zuen.
Bai, lotara. Biarnatzera joango gara. Gau, arrantza biarnatzea egun osoa. Burrarrea baina errezago lortzen da. Eta maionetarekin goaz lortzen esperientzia artikalpen izango nuke. Ez dela hemen. Ez nago ziur. Baina bena, burro alberdin zaigu. Zaian Oilo etxearen txako Zarko du agur nogu
bestelako betu dugu Discord. Beriak beti ondo hau, gero arrain bat da. Zentratu gaitezen. Niarrentzen nago Sebastia. Oiotegia daukagunean azkenengo nivelen horrengo helburu izango da atea izatea. Eta ate maionesa ere izatea.
Ez da gizarriztu da. Arrantzatu ezagun. Bueno, jarri dezagun material apur bat gehiago pilatzea. Ez da zu izango baina zer baina gehiago baina.
Chao. Vale, vaya todo de espata. Bat. Vengo a enseñártela. Arriba norte. Baina denek ez dute herri ematen. Izango da.
hace nada. Hemen denetarik apur bat. Zein dezakegu apur bat. Denbora nahiko daukagula energia zerabiltzen ondo. Dong, a ver.
Joan gaitezen berriro. Bueno, ya garrantzera joango gara gora. Laku bat principio zegoian da. Goazen. Udaberriko azkenengo eguna. Zenbat egun egongo da hemen euri egiten, a ver. Goazen goazen. Horrelako baiei ez diogu guztizkoa emango. A ver. Gidoiagian ez da denbora aldenetakoa. Lagu bat da. Nukeau lagu bat dela.
Barba. Magari che dopo dai. Duro. Carpa. Horrelako gauzarik ez dugu lan. Duro. Cerca. Eta egin ordutegi bat izango du. Guztira jardugu. Carpa. Barba.
Ah, vale, Urban. Bueno. Epa. Ay, los huevos, vamos. Ez dugu ez galtzen. Itxaren.
tenen ustu dela. Bueno, pizkanaka. Vale, eta orain oheratzea emango dugu bukatitzat zuzenekoa. Doraemon. Hasi matirasi dugu. Ez dago bat ere txarto. Honen gorda da.